Meliora, hau izango da gaurko musika zuzenean telebista saioaren talde protagonista. Zizurkil herriko bandak disko berriak kaleratu du, Utopia, eta taldeaz gehiago jakiteko Entsegu lokalean batu gara taldearekin. Gaur, gurean, Meliora. Baina orain gelditzen diren aleak ez dute zure gozea berpizteko almena zergatiak argitzea Meliora sortu zen 2018 bukara alden. Hasieran Markelek da ni beste proiektu bat genekan, jotze genuela ska musika, pixka desberdina. Eta bueno, erabaki genuen pixka ja rocka, metala aritzea. Eta atera zen Iñaki Instagrametikan, bota genuen, norbaitek nahi aldu gure abislari izan. Eta bueno, Iñaki agertu zen hemen estazutikan, eta orduan 3 hasi ginen. Gero beste bajistu bat genukan, zala Aitor Monarriz, bene bai herrikua. Eta bueno, azkenen talde utzi zuen, da Jokin sartu zen 3 urte berandu xeo. Eta bueno, ja pixka taldea osaturik zegoenean, basi ginen gure abesti propiok prestatzen. Ja da ibilbide pixka luza dakau, ja 7-8 urte eta guaz, onjarte oso pozik. Bai, hori izan zen azkena abia puntua. 2018 urtean hasi ginen Meliora. Bioi gustatu izan zaigu hola denetariko musika ez da beti ganik, orduan erabaki genuen rock moduko talde bat sortzea. Orduan hasi ginen proiektu batekin, ez zula Meliora izena, gauzak probatzen eta bar. Eta ikusi genuen beharra abeslari bat entzako. Eta Iñaki topatu genuen, eta 3 hor elkarlanen hasi ginen. Esango nuke berez Meliora orduan sortu zala. Nik aspaldi egon bideo bat Instagramean, abesti bat gitarrakin jotzen eta abesten dela. Eta hauek erantzun nintziaten, txekatela talde bat, aitziten hasi ginen, eta deitu ziaten, etorri nintzen probatzea, eta esan ziaten, gitarra jotzezula ez, ekarri gitarra. Eta hasi ginen hasiera dena bezala bertxio egiten, eta jute ginen hasieran bajua aldatzen, eta gero Jokin hartu genuen ja bajista bezala. Meliora sortu zen 2018, Markel Ibanda Iñakik sortu zuen, da justu Markel tokatu nuen festan Tolosan ematen, da bajista baxu jole bat zuela. Da probatu nuen bat, eta orduzkeoz, 2019ko udara ingurun. Hasi punk aldetik hasi nintzen, baina beti izan dut kuriosia bat metala eta beste estilo askotan da, eta horren talde hori izan zen pixkat, reto pixkate baita hortan gehiago sartzea. Gure ibilbidean zehar orain arte 2 disko atera diteu. Lehenengoa 2022 urtean atera zen, Aterius izenarekin. Eta bigarrena Utopia izenarekin oraintxe atera berri dugu. Meliora taldearen zutabe nagusiak metala eta jarroka dira. Hala ere, ez diote muzin egiten bestelako musika eraginei. Deno gera metaleroak gure talden, eta beti izango da gure basea, ezta. Baina, denoi guztez zaizkigu beste genero batzuk bai, eta ez daukau ideia bat, abestu guztik horrelakoak izan behar du. Guztez zaigu experimentatzea, eta estilo ez duderdina jorratzea, ezta. Nik usteala roka eta metala basea bezala hartuta, gero aldeun tokitan sartzea. Erregen pixka sartu geha, industrialen asko sartu gara bai deskontan, pixkat heavy mundu hortan gehatuz, baina pixkat adarrak irikiz bezala. Markel Dani beti izan geha oso klasikoak, jarro kutxoi beti izan dugu guztoko. Eta hortxe ikustezan nahi bai lehenengo diskan, jarroka gehiago lantzezala adibidez. Eta gero Iñaki sartu zanen eta Jokin, asko zegi guztezaile bai beste rollo progresiboak, industrialare bai, eta orduan ja beste kutxo eman zaio bigarrengo diskoai. Gure esentzia beti nik uste izan dela estilo desberdinak eta probatzea. Orduan dakau besti bat pixka reggae tokeakin, beste bat balada mas popero. Beste bat igual kainerogoa, gero metal progresibo zati batzuk bai sartu diteu eta hortik nengoaz. Hoi da, txeratu da, esan izuten bezala regaletik, industrialetik,
azkenen gehiago gue sorkuntza metodoa ez da gauz finko bat hartuta horrekin segi, sino bakoitza dauzken ideiak jorratu, da horrekin sortze geogatatzean gatak. Azkenen rock metal elektronikoa jorratu du diskontan, bigarren diskontan, baina egia de bai daudela balada batzuk komplementatu jeuna bestelako sinte batzukin, ez dian hain digitalak ez da. Hortxetan estalpian, astoa zen geratu. Gurdian ez batarik atez nuen amarratu. Gehienaz pasatu nitun, hortan 15 minutu. Guardian zegoen. Lehen diskoa pandemiaren erdian kaleratu zen, eta ez zuten nahi bezala gozatzerik izan. Hala ere, debuteko lan txukuna izan zen, bide baten abiapuntua. Gure lehenengo diskoa 2022 urtean atea zen, eta disko hortan saiatu ginen jorratzen jarroka eta metala bai. Baina ez genekin ez da nundikan hasi ez da, genekin rock eta metalen nula zentratu, baina izan zen nahiko bariatua diskoa. Ez da bai estilo aldetik eta bai soinu aldetik, ez geneukan gure identitate hori. Ia hasi berri ginen mundu honetan, ez genukan hainbeste ezagun munduan, orduan kontzertu lotza ere zailagoa zen. Eta, baina orokorran oso ondo. Jende gustatu zitzaion, badaude hor abesti batzuk nahiko entzun diela hortikan. Jende artean impactoa izan dutena. Xerako diskoa izan zen, lehenengo abesti bat ite genuen, gero igual 2 hilabete pasatzen beste bat ataltza genuen, azkenen bihurtu zen lan bat oso luzea. Horregatik da pixkat berdintxuago bezala. Azkenen beti hasiera bat izan behar du denak. Eta, hori izan zen gure hasiera, Eterus diska, jarrokarekin, da, euskal rock kutsu horrekin ere. Eta, oso gustora azkenen emaitzarekin bai. Disko berriaren lehen pausoak etxeko home studioan egin zituzten. Garrantzitsua izan zen aurrelan hori, diskoaren azken emaitzerako. Gaur egun teknologian aurrerakuntzakin, erresagoa da etxetik grabatzea. Eta, guk askotan maketak etxean egiten ditugu, etxean edo gure home studio moduko hortan. Eta, lehenengo ideiak hor garatzen ditugu, eta gero estudiora eramaten ditugu. Eta hori buelta gehiago ematen dizkegu xularrekin, nola hobetu gauzak, eta bai. Azkenen bakoitzak gero ere gure etxean asko lan egiteko abestik, igual batek ideia bat bialtzeu, beste batek letra bat. Eta gero lokalen dena eman komunen jartze dugu, proba batzuk egiteko grabatzen, esateko nen zatia aldatu, gero berriren saiatu, da ziklo bat azkenen oso luzea dena, baina nik uste merezigula. Bai, azkenen gure detaiek dihoazti, basua, gitarra, sinteak, ahotsak, gitarra, dena komplementatzen ez da, nahi dugu abestik osatuta egotea. Batzutan zuk abesti bat entzutea zuta, ez da fijatzen ze eta dauen horrazpin, baina adibidez sinteek egia da beren hortasun hori ere ematen dietela abesti, ez da bakarrik gitarra, sinteek ere ematen diete. Eta iruditzen zait bigarren disko hontan hori ere Iñakik asko lan duela sinteena. Taldearen 2 diskoak Mutrikuko Ame estudiotan grabatuak izan dira, Axular Arizmendiren gidaritzapean. Egia esan notatzea dela pertsona da musika asko entzutuna, eta badakina nundi jo, estilo bakoitzean bai soinu aldetik eta bai ejekuzio aldetik, ze patroi jarraitu, abestiak nola osatu zerotik, eta lehenengo diskon adibidez beldurraren itun, ez genekin nundik hasi, eta berak ideia asko eman zizkigun nundi jo eta ze pausu jarraitu disko aurrera ateratzeko. Oia, hemen estudian grabatu biharren aldiz, guztua gabiltza Axularrek itxigun lanakin. Eta beti harrek sartzeigun imaginatzearen eta gue musika estiloak ere oso ondo dator, horreztare gauz batea funtzioen jartzen.
da oso guztua esan. Azkenen Axular gure laguna da, oso harreman ona dugu erakin, da gaina emaitza asko gustatzen zaigu. Genekien pixkat nondik norako horiek bilatzen bigarren diskorako, eta berarekin lan asko egin dugu, diska berriaren soinu hori bilatzen. Bai, hasteko soinu aldetik lan handia egin dugu soinu hori aurkitzen ez da gure identitatea dana, eta izango dena hemendik aurrera. Ze, lehenengo diskoan esperimentatu genuen pixkat nondik hasi gure soinu hori lantzen ez da gitarrena. Bai bigarrengo hontan estudioan hor sartu ginala, eta egun batzuk bakarrik gure soinua lortzen, gitarren soinua lortzen, Axularrekin. Iñaki, ni eta Axular hirurok egon ginen gitarren soinua bakarrik lantzen. Denbora hontan, izan zaitut ondoan baina ez betirako. Gurea amaitu da negar faltsu oiek, ez dute balio eta jada konturatu naiz. Dena alberrik zela, zugan sinistu nu, inork egiten ez zuenean izan zine, niretzako dena ustezko. Taldeko kide bakoitzak badu bere nortasuna. Detaile bakoitza zaindu dute. Su txikian landuz estudioko bigarren emaitza. Azkenen Iñaki abesten egotea, sintea da bai jotzeitu zuzenen, gauza askote egotea. Orduan askotan zai izatea berarentzako soinu aldatzea, ez da gitarra garbiak sartzea edo aldaketak egitea, efektu sartzea gitarretan. Orduan nik egiten ditut dela gehiago aldaketa horiek. Bio jotzen ditugu bai soloak eta bai ritmoak. Bea gehiago saiatzen dela tekladuak jotzen, abesten, orduan gauza gehiotan dago zentratuta, eta ni gehiago zentratzen naiz bakarrik gitarran eta efektu horietan. Azkenen bitatik egite dugu. Nik egia da ez dakatela hainbeste soinu aldaketa eta hola, ni naiz mas fijo bezala. Eta Markelek bai dazka efektu gehiago, baina, klaro, ni abeste nahi naiz, orduan ez dit denbora ematen denaiteko ez da. Indarra eskatze honetan, egal gutural batzuk edo, holako zerbait sartzen saiatu geha. Eta gero baladeetan eta pixka da hotxa goxatzen, gero baita efektu probatzen ibili geha, distorsio megafono batekin grabatzen, eta reverb desberdinak, delayak, eta holako gauza probatzen du. Azkenen korok beti gure esentziatako bate bai esango nun dela, ze egia da askotan sartzitula kapa asko koro angelikal bate izango balitz ezela, eta horiek elandu ditugu. Meliora taldean bajoak dira besatilia askoko nik uste. Bajo grabe bastosotikan, kuntxe jaukan distorsioa da ibiltzen saiatzen ez, besatilia hori kantan bilatzen. Daude kantak gehiago eskatzuena bajo tradizional klasikoi, eta daude kantak eskatzuena utopia bezala distorsioa eta bajon indarroi sartzea fondotikan. Talde honetan pixkat berezitasun bat daukagu, eta hiru taldekide bateriek gehala. Iñaki dugu musikeren bateria jase egiten ere, eta Jokin ere bateria jotzen du. Orduan, base hori lantzeko erreztasunak edo izaten ditugu, asko ideia gehiago azkau. Orduan, nire aldetik ikasteko asko ondo etortze zait. Horrelako jende bukitzea, ideiak aportatzeko, eta gero zure zona de konforto hortatik atatzeko pixkat. Taldeak alde batera utzi ditu amplifikadoreak eta modu digitalean aritzen dira egun. Estudioko soinua zuzenera eramatea dute helburu, taldearen berezko soinuaren alde. Ez da erabaki erraxa, eta nik uste bai dela talde bakoitzen estiloen araberakoa, eta bai mentalidade aldekoa, ez da.
Ze badago jendea ez duena nahi digitalizatu eta nahi duena beti daniko amplifikagailuekin jo. Ni guztiz ulertzen dut, alde batetik. Baina gure bidea hau izan da, ze guk hasteko asko bilatzeu gure sistema guztiak nahiko portablek izatea, ez da leku baten edo beste baten jotzeko. Eta gero guk inearrekin jotze dugu, azkenen aurikularrekin jotze dugu. Batez ere gure osasuna zaintzeko ez gustatzen volumen handitan jotzea. Eta bestetik gaur egun soinu sistemetan eta zuzeneko saletan esango genuke ez dela notatzen, zuk amplifikailu batetik jo edo lineatik jo. Oso leku txikitan agian bai dela errazkoa, baina bestela ez da ia notatzen. Azkenen berdina da gure estudioko soinua edo gure zuzenekoa. Plugin berdinekin grabatu da eta azkenen gure pedaleretan ere soinu berdina dela mago. Orduan bai peatik, altavozetatik, publikoari iristen zaion gitarren soinua edo grabaketetan dagoena estudiotik berdina da. Diskoari Utopia izena jarri diote, eta azalak bi munduen talka erakusten du argiki. Letretan ere kritika soziala nagusi da. Letra ilunak dira orokorrean, baino badira argizpiak ere. Saiatu gainean bilatzen horbait hori plasmatzeko egokiena zena. Orduan konparatu genituen talde askotariko portadak, azkenen topatu genuen esan genuen hau ondo da. Eta azkenen egin zigun denak Brad McNeely diseinatzailea, dela Washingtonen biziana. Eta uste du emaitza polita izan dela, diskaren barrukoa, portadaz gaine bai, beti asko portada nagusia, baina diskaren diseinu osoa oso gustora gatuko denarekin. Bera Iban izan zen, behakin kontaktun jarri zena, azkenen behak ite zituen kilaseko diseinuk eta gustatzen egun asko, eta pentsatzen behakin oso ondo enkajatuko zula. Eta Iban jarri zen behakin kontaktun, esplikatu ganean ze ideia genekan, eta nik uste oso porta politia gatu. Hasi ginean letrak egiten, pixkat kutsadura hori dugu inguruko mundu gertatzean gauzekin. Eta azkenen letra gehienak kritikak ziren, gizarteari, erlazio toxikoi, kutsadurari berari. Eta azkenen erabaki genuen Utopia zala izena proposena, eta gaina abesti bat ere jau genekan izen horrekin. Azken da izen bat diskoa englobatzen duena. Diskontan kanta asko fundia gehiago zentratuta kritika soziala eta mundu honetan dauzkeun disforia. Diskoaren azalakin baita mostratu nahi izan dugu, nola dauen bi alde bezala, nola batzutan ikustearaztean gauzako ondo daudela, ez da den arren da arrebes ere bai. Orduan bi kontraste horrekin jolastu dugu. Dena azkenen da kritika bat, gizarte kutsatu batena. Adibidez, pare bat itziteuena ansiedadea eta depresioa buruz, beste batzuk naturan ingurun, beste batzuk erlazio toksikoak. Diskaren bukara aldean beti dago argi puntu hori, azkeneko abestia di asko ze, naiz eta dena oso gaizki egon, beti dago argi hori bilatzeko unea eta ateratzeko, aurreratatzeko une hori. Guk azkenen aurreko disko honetan hainbeste kritika egiten. Eta hontan baina genuen pixkat horrek emate jolako indarroi eta gustatzen zaigulako gauza horiek aldarrikatzea. Diskoan bi lankidetza sartu dituzte. Alde batetik Ziordez eta aritu da eskartxetan. Bestetik Kilaz taldeko abeslariak hartu du parte, ahotsa sartuz kantu batean. Alde batetik dugu gure laguna hemen dezeta, ez beltza onkixin, gehienok ezagutzen dutena. Nahi genuen sartu une DJ hori, bere eskratxak eta bizkat oinarte egiten duenaren antzera. Eta nahi genuen abesti bat egin Rage Against the Machine moduko bat, gitarra horiekin eta ritmo raper horiekin. Eta gero beste aldetikan, guztiz desberdina ere, daukagu Kilaz taldeko Javi Sagitar, gutzako ore bat, horrelako abeslari bat eukitza gure diskon. Gaina beraien gira potentek egiten, asko gazten ari den talde bada, eta gutzako kriston izan zen. Javi da Kilaz taldeko abeslaria, eta Ibanita asko gustatzen zaien talde bada, eta gustatzen zaien. Eta erakutsi zaten, eta
oso guapo dago, eta kontaktatu zuen behien managerrakin, eta lortu genuen kolaborazio bat idea, eta nik uste oso ondo gatu. Grabatu genuen abesti guztia tirada batez, eta bialdu genuen bida. Guk nahiko genuke zuk zati hauek abestea, eta guk hasieran bialdu genuen igual gutural gehiokin, eta beak eman dio bere tokea, eta indarra handia ematea bai. Pasaden urrian Gelbona Festivalean aurkeztu zuten disko berria. Taldeak ohiko zuzeneko batetik haratago eraman du bere proposamena. Musikari irudi eta argi efektuak gehituz. Nahiko harrera politia izan zuen lehenengo kontzertuak. Nahiko ambiente politia sortu zen 100 kilo eta basati taldeekin batera. Azkenen aljibea beha nahiko berezia da, eta nik uste badula zer berezia metalarentzako. Eta oso ambiente politia formatu zen, 3 taldeekin aljibean, eta oso gustora. Gure ideia da kontzertuak ez izatea bakarrikan bestia jotzea, eta jendeak pixkat entzunda duena berri zuzen entzutea. Nahi duguna da beste performance bat egin, jendea gure kontzertua junda, esatea, ostras, hau beste gauza ezberdin bada, ez da beste gauza bat landuta azke. Hortxe daude argia, piroteknia, daukau sua, daukau txispa, konfetia, eta nik uste beste puntu bat ematen diola zuzenekoari. Batez gustatuko zute egon muitzea, jendea entzunaraztea, aurreko ez genuen nahi beste aukera egitzea, gaina pandemia izan zen, pixkat izorratu talde hortatik, eta hontan batez muitu, jendea erakutsi gure lana zein den, eta eukitzea pixkat rekorrido bat. Importantzia handia emateo zuzenekoari, eta askoz ere denbora gehiago pasa dugu prestatzen ez da zuzeneko hori. Azkenean estudioko soinua ere zuzenera eramateko, eta nola baiteko showa hobeagoa izateko. Nik uste esperientzia hona, harrera hona gure launak eta gure inguruko eta dituen jendengatikan, kontzertuetan lan handien dugu show gehiago itxeko eta hola, eta bastante gustoa daude, hartzeko harrerakin. Meliora taldearen hurrengo asmoa diskoa zuzenean aurkeztea da. Kontzertu bira prest dute, eta Laster errepidean ariko dira Utopia aurkezten. Azken nahi duguna da jendeak metalarekiko prejuizio hori ekentzea. Asko ikusten dute metala dena batzuk buiaka dela. Eta azkenen metala dazka desberdintasun asko, hau de subgenero pila bat. Eta gurean metala da, dena gauza asko naztuta azka. Baina, uste disko entzungarri badala, jendea animatzeo entzutea. Eta, pixka begiak irikitzea letraren esanaia entzunez, bai. Orain gure diskoa zabaltzen jarraitza ez da, bi kontzertu egin ditugu aurten, eta hurren urterako gehiago antolatzen ari gara. Printzipioz Euskal Herritik atera, beste leku batzutara joan, lekuak ezautu, jendea ezautu, gure musika zabaldu, hori da gure asmoa ez da. Ja Laster gira azalduko dugu, eta saiatu hemendikan atatzen ere, izango ditu bastante bolo hemen ingurun Euskal Herri mailan, eta jetxiko gara ere Madridera, Extremadurara, eta Zaragoza ingurura. Beraz, saiatzen gara euskara ere zabaltzen, hitz egiten ez tantoki horietan. Beste gabe jendea hartzen ditzen zaion diskoa, disfrutatzeko, eta jakinaraztea guri ere behaien iritzia zein den, asko eskertuko ondo. Adarrak gora, gure zua